Bueno, ba, eskerrik asko tortzagaitik. Bilbaurria 2000-aren likidazioaren berri izan genuenetik, ezagutzen joan garen albiste bakoitzak gero eta gehiago kezkatu gaitu. Egoera honek ondorio honetara eramaten gaitu. Udalaren gestioa ez dela izan orain arte azaldu diguten modukoa. Hau da, ez dela izan ez horren gardena, ez da horren eraginkorra ere. Bilduk eskatutako zinegotziaren agerraldiari eta gaur esagutu dugun informazioari esker, honako ondoriora iritsi gara. Udal gobernuak ez dituela maigaineratu Bilbaurria 2000-arekin dituen zor guztiak, eta jadanik ezagutzen genuen zorrari beste 20 milioi euroko kantitatea gehitu beharko diogula Gardoki kaleko lurzoruaren rekalifikazioaren ondorioz. Zor hau, 2005-eko urtarrilean sinatutako hitzarmen baten ondorioz eratorri da, eta zertan oinarritzen zen. Udalak, Iberdrola enpresaren errekalifikazio proposamena onartu zuen, bere bulegoak zirenak luxuzko etxebizitzak bihurtzeko. Hau, bideratzeko, hirigintzan ezagutzen den hirigintza aprobetzamendu transferentzia moduan operazioa egin zen. Honela, Iberdrolak, enpresaren egoitza Gardokin zuen lurzorutik Abandoibarrako lurzorura eramateko helburuarekin. Operazio honekin, etxebizitza eraikin berria inguruan zeuden beste eraikinekin berdintzeko eskubidea emateaz gain, erabat gehiegizkoa zen eta 20 milioi euroko balioa zuen neurrigabeko aprobetzamendua onartu zion. Aprobetzamendu hauek partzela horretan bideratzea ezinezkoak zitzaionez, dirutan pasa ziren Abandoibarrako lurzorura. Hau da, udal zor modura. Iberdrola enpresak udal zor hau lurzoruaren prezioa ordaintzeko erabili zuen. Hau da, prezio hori merketzeko. Bilbaurria 2000-arena zen lurzoru hori erosial izateko. Eta horregaitik 2005-garren urtetik Bilbaurria 2000 da udaleko hartzekoduna. Hau guztia, aurretik aipatu dizuedan hitzarmenean izenpetu zen, bildu daltaldeak oraindik ez dauka eskutartean hitzarmen hori, baina dagoeneko eskatu dugu, pentsatzen dugulako detaile guztiak zehaztasunez aztertu beharko ditugula. Eta guzti hau esan da, gure ustez, galdera argia da. Errekalifikazioa bultzatu zuena lurjabeko jabea izanik, hau da, Iberdrola. Eta azkeneko erabakia udalaren eskuetan egonik, zergaitik onartu zuen orduan udalak, baldin eta 20 milioi euroko kaltea suposatuko bazion bere boltsikoari. Zergaitik ez zuen errekalifikazioa baimendu Iberdrolari superabitorri uko egiteko baldintza esarriz hitzarmen bidez, posible den moduan. Eta posiblea izanik zergaitik ez zuen egin orduan. Guk uste dugu, Foru Aldundiak dorrearen eraikuntza proiektua baztertu eta gero, udalak Iberdrola enpresari modu honetan baldintzak erreztu zizkiola. Prezioa murriztea baliatuz, eta horrela operazioa guztiz errentagarria bilakatuz. Argitu behar dugu gainera enpresaren eskubidei buruzari garenean hitz egiten, eskubide hauek ez direla zerutik erortzen. Eskubide hauek udalak berak emandakoa da. Eta guk askotan esaten dugu moduan, udal gobernu honen hirigintza gestioaren ezaugarrietako bat beti da aprobetzamendu maila handienetara jotzea. Eta horrein ikusten ari gara, aprobetzamendu maila gorenetara jotzeak suposatzen dituzten ondorioak. Beraz, guk argi eta garbi esan behar dugu, guzti hau ikusita, esan dezakegu udalak 20 milioi euroko oparia egin diola Iberdrola enpresari. Orain, guztion artean ordaindu beharko ditugun 20 milioi horiek. Eta gainera, 20 milioi horiek gehitu beharko dizkiogu Bilbaurria 2000-aren likidazioaren ondorioz banatu beharko den zorrari. Eta guk galdetzen diogu gure buruari, zilegia da instituzio udal batek mota honetako gestioa egitea, guk argi eta garbi uste dugu ezetz.
Lotxagabea deritzugu gainera, 2009 eta 2010-garrenean etekin izugarriak izan da, Foru Aldundiari inolako zergarik ordaindu ez zizkion enpresa bati, onurak eskaintzea, are gehiago bizi dugun krisi ekonomiko honetan. Guk Bildu Udal Taldea guzti honen ardura hitzarmen hori sinatu zuenarena, hau da Bilboko alkatarena dela uste dugu. Bilbo hiriarentzat erabat kaltegarria izan den operazioa sinatzegaitik. Dagoeneko krisi ekonomikoaren eragina sentitu duen udalkutza hau guztiz kaltetua aterako delako enpresani 20 milioi euroko opari hau egin ostean. Honekin batera iragartzen dizuet, Bildu Udal Taldeak alkatearen urgentziazko agerraldia eskatu duela, aurretik aipatutako galderei erantzuna emateko. Errekalifikazioa bultzatu zuena Lusariko Jabia izanik eta azkeneko erabakia udalaren eskutan egonik, zergaitik onartu zuen orduan Bilboko udaletxeak 20 milioi euroko defizita eragingo zion operazio bat. Zergatik ez zuen errekalifikazio hori bultzatu baina, superabit horri uko egiteko baldintza esarriz akordio batean. Hori, desde luego, posiblea da. Eta posiblea izanik orduan zergatik ez zuen udal honek egin. Bilduk azkunari exigitzen dio, udal honen diru kontuen inguruan egia esatea, egi guztia esatea. Eta operazio tamalgarri honen ardura beregain hartu dezala. Galderarik ez dakit daukazuen. Bale, eskerrik asko tortzagaitik.